Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6:07 minutu diren honetan, gaur Larrazabalek eta Eskirozek mata eta eskuzaren aurka jokatu duten binakako B serie txapelketako 13. jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, Tafallako Ereta pilotalekuan jokatu dutela eta garaipena favoritoentzat Larrazabal eta Eskirozentzat izan da eta honen bestez hauek 8. puntua eskuratu dute eta Egiguren eskuza bikote titularrarekin batera daude une honetan sailkapenean. Gogoratuko du gaurkoan mata Julen Egigurenen ordezko moduan kantxaratu dela, atzo ere jokatu egin behar izan zuen Iruñeko semeak, kasu honetan atzo Alberdi Bigarrena eta Lizeaga izan zituzten aurkari Bilboko Bizkaia pilotalekuan berak eta Arbizuk, gaurkoan eskuzarekin Larrazabal eta Eskirozen aurka jokatu behar izan du. 22 garaipen erraza eskuratu dute, gogoratuko dugu lehengo astean Larrazabal eta Salaberri aritu zirela, kasu honetan galdu egin zuten Esposito eta Kaskueren aurka, Egigurenek eta Eskuzak ere galdu egin zuten Donostiako Atano 3. Agirre eta Iztuetaren aurka, beraz gaur irabaztea bi bikoteentzat oso garrantzitsua zen. Hasieratik hasi dira Larrazabal eta Eskiroz erritmoa sartzen, batez ere Iker Larrazabal aurrean tanto asko amaitzen eta Eskiroz betiko bermearekin, baina urdinak ikusi ditu oso galtzaile, erraztasun ikeragarriak ematen gaurkoan, eta Arkaitz Eskuzak egin du txapelketan goitik behera oso ongi hasi zuten txapelketa Egigurenek eta biek, baina azken jardunaldi hauetan pixkanaka Arkaitz Eskuza bera ere ez dugu hasierako maila horretan ikusten. Orain ordea, txapelketaren oso fase garrantzitsuan daude, eta honen bestez ezinbestekoa dute hurrengo jardunaldia irabazi eta gainera Larrazabalek eta Eskirozek galtzea izan ere, Larrazabalek eta Eskirozek irabazten badute, jada Egiguren eta Eskuza playoffetako bikotea izango litzake eta ezin izango lukete zuzenean finalerdietarako sailkapen hori eskuratu. Hauek esan da, Eskuza esan dugu oso altzaile ibili dela, baina mata ere aurrean ez da bat ere fin ibili, tanto batzuk amaitu ditu, baina orokorrean hasieratik amaierara oso nagusi izan dira Larrazabal eta Eskiroz, espero izatekoa zen euren garaipena gaurkoan, zeukaten mailaren gaitik eta abar, baina erraztasunik eragarriak eman dizkiete, naiz eta Eskuzak pilota ongi asko galdu du, kendu ere egin du, baina galdutako pilota horiek ikeragarri erasan diote bikoteari. Inongo momentutan ez dizkiete kilimarik ere egin, inondik inora, eta honen bestez Larrazabalek eta Eskirozek esan bezala 8. puntua eskuratu dute gaurkoan, aldiz Egiguren eta Eskuza bikote titularra ere 8 punturekin geratuko da. Asteartean jokatuko dute azken hauek euren jardunaldi erabakigarria, ea zer gertatzen den, hauxe izan da beraz. Honen inguruan esan beharrekoa, horrengoan gehiago izango zu, bitartean izan agur.